Gaurkoan Donostiara etorri gara gure bi protagonisten bila. Urte asko daramatzate rugbian eta aurtengoan beraberako proiektura batu dira, beraien jokoa eta esperientzia eskaintzeko. Asfalditik ezagutzen dute elkar eta aurten Donostian talde berean egin dute topo berriz ere. Entrenamenduetan eta partidatan dena ematen duten bi jokalari dira, gazteei erakusteko beti prest daudenak eta rugbian ibilbide ederrak eduki dituztenak gainera. Errugbian jolasteaz gain, lan ere egin behar dute gure protagonistek. Horregatik, lehen da bizi beraien lantokietara gerturatuko gara, eurekin solasean aritzera. Bueno, ni urtzioan zabalegin naiz, Ibartarra, 32 urte, eta aurten beraberan aritzen naiz jolasten. Aritu nintzen 11 urte Ibarren jolasten, eta gero, ba bueno, 22-23 urte nekazenean, ba, Iñaki Laskurain Ibartarra, oso laguna dakatena, ba, komentatu zestan, bera orduan entrenadore zeuan Getxon, eta aber nahi neban probatzia Getxon jolastea, eta bueno, junitzen Getxora, ordizin beste 4 urte, eta pasaren urtean aukin eban posibilitatea Hendaiara juteko jolastera Iparraldera, eta bueno, Iparraldean aritu nintzen urte bete. Proiektu poliz bat zegoen hemen Donostian eta bueno, ba, animatu nintzen eta Donostia atorri nintzen. Ni Oskar Astarloa naiz, rugbilaria, hasi nintzen Elorrion, juveniletan, aerortik seniorretan lehen urtie bat juintzen Getxora jolasten. Da, bueno, eukin eban Baionako eta Miarritzeko ofertak, ez? Azkenien egin eban entraentoa Baionan, beste bat Miarritzen, da, bueno, erabakin eban Baionan gelditzia, lortu neban kontrato profesional bat, oso kostata, baina, bueno, behar neban 6 partido jolastu ba, lehen taldiakin, gero kontrato hori lortzeko, eta, da, bueno, ba, entrenetan, da, goguakin, da laguntzakin, lortu neban hori kontratuet. Ba, ordizin jolastu neban, ba, 3 urte, ez? 3 urte, 3 urte horre, ba, bueno, oso onak. Bueno, aurten erabaki nuen, ba, hori, ba, bera-berara etortia. Eukin neban beste aukera batzu, baina, bueno, pentsetan neban kezala aukera hobia momentu honetan. Ba, bueno, ba, orduan, goxeko sortietan zaten ez lanera, lanan posibilitatea dakat bazkaldu ordu erdi edo hiru ordu ordenetan eta orduan atzaldian lauterdia bostetan urtetzen naiz eta orduan badauka denbora egunero ba entrenatzera jun eta gimnasiora juteko eta lako gauza. Ba, egunero lan eta entrenau, lan eta entrenau, ba, aste amaierako ostegun ostiraletan ja gorputza kantzauta dau eta gero askotan oporretan zauzenean, ba, 9-10 ordu loitzen, ondo deskansatzen, ondo gozaltzen, lanin barik entrenatzen bakarri, ba, gorputza asko hobeto da, ez? Entrenatzera juteko, gogo gehiagokin, eta bueno, argi dago, ba, lan itxia eta jolaztia, ba, pixkat neketsua da, baina bueno, azkenean kirolontan gustatzen jakulago gauz, eta orduan, ba, bueno, gustatzen, zeran gustatzen jakun, eta aldo gun bitxartian bintzat, ba, jarri txutxendu. Dolan, ba, hori, ba, garbiketak eta pinu sartzia eta olako ba, txapuza batzuk aztian ziar, eta gero jolastu, ez? Azkenien ba, beti edo bueno, urte gehienak jolastu etxetik kanpo, ba hori, Baionara 130 kilometro joan da etorri, Donibanera 100, Getxora ba 80 joan da etorri, azkenien paliza, ez? Da bueno, ordizin ere, beraberan ere, ba bardin, ez? Da kostetan da, ez? Azkenien goizeko ba, zazpiretan o zazpiterdietan altza, etorri lanera, egin lana, eta gero arratsaldien ba hori, hartu kotxia, egin ez da izen bat kilometro, eta da nivela emon, ez? Azkenien juten bazara, junbiza entrenetan, da ordu bat eta erdi ordu bi, eta topera emon biozu, eta ez da erreza, ez? Prenik suertia dakat, lan arloan, ba, familia euki dutela bai pixka sartu, eta itxea da taierretako bat, eta orduan ba, horrek beti moten dizu, ba, barixaku bat jai hartu behar bada partide batera juteko, pixka lehen agurte, baina bueno, gero errekupera bitxendo, ba, oporretatik kendu, osea, azkenean
sortia, ba hori, ba holako tailer baten lan itxia, ez naola relevo taina talako gauzak, eta bueno, dakat pizka flexibilidade hori, aldotu nian pizka lena urten, gero errekuperatu, eta gauza, oie, baina, bueno, ulertzen dut beste jende asko gezi bala, ez dakela igual posibilidade hori. Ani, bueno, ba, dekote, la suerte handi eukiot, ez, oindala nere Andriakin, ze, bueno, beti dau prez, ez, laguntzeko, etorteko, eta ikusteko, eta animetako, ez, jarraitzeko hor. Orduan, alde horretati, ba, motosta indarra, ba, jarraitzeko Rubian jolazten. Atzerritarrak ekartzen ditugu edo dute, atzerritarrak bai dira profesionalak, pixkat bizi dira hortik, bueno, profesionalak. Irabazten dute soldata bat, etxea dute ordainduta eta jolasten duten bitartean bizi laike dira. Eta hemengoak ez, batzuk horratzen dute, baina normalean etxekoak ez. Eta bueno, hori nik uste dut ba, gaur egunean ja telebista sartu dela apur bat, propaganda eta alako gauzekin, pixkak aurrera jungo dela eta urte batzu barru, edo profesionalia zehazten da, edo bestela beste herrialde batzutan junda gora, eta ba, bueno, hamengo herrialdean be, ba, jundarko da. Hombre, ni urte askotan ez, da pentsaun eban ba, hori mundiala jolastu eta gero hor Galeseko mundialan ez, laro eta emeretxian, ni pentsaun eban hor izango zala momentua, aukera, pauso hori emateko, ez? Internacional Rugby Board edo behar dagoena hor beste bultzaka bat emon, ez? Dirua emon, da animau da aurrera botateko, ba ez dakit nun gelditu dan, ez? Urte askotatik ezagutzen dut eta oso ondo eramaten gara, eta bueno, Oskar Astarloa moduko pertsona batekin bidaietan, ba, bueno, asko ikasten da, Rubixaz asko daki, asko gustatzen jako, eta bueno, aritu da profesionaletan bi urte, Euskal Herrian Ego Euskal Herrian uste dut bakarrenetako ero bakarra dela profesionaletan top hamalauan aritu dana, eta orduan, ba, bueno, berakin Rubiaz, ba, bueno, bera baino gehiago jende oso gutxi jakingo da. Ez hautzen duguna, ez, ba, badakigu zelakoa dan, ez, azkenien dago beti laguntzeko prez, ez, beti ba, parranda egiteko prez, beti bromak egiteko prez, da azkenien olako talde baten dako, ba, ondo da, ez, beti osa, talde guztietatik irten da eta beti itxi da ba, oroipen hon bat, ez? Osa, egin aldo zuberba getxoko jokalariakin edo ordiziko jokalariakin edo beraberakuekin ba, leku guztietan deko lagunek, ez? Azkenien hori da rugbyek emoten dana, be bai, ez? Lagunak eta hor egongo da, ez? Laguntzeko prez. Taldekide diren neurrian eta entrenatzera Donostiaraino joan behar dutenez, lanetik irten ondoren Eibarren gelditzen dira kafe bat hartzeko. Aginazpi tabernan izaten dute beti zita, kafearekin batera eguneko kontu eta gertakizunak elkarri kontatzeko. Taldekide eta lagun dira beraz gure bi protagonistak eta horrek erlazio ona sortzen du bai kanpoan zein zelai barruan ere. Baina lasetasunerako beta txikia dute gure errugbilariek eta Donostera abiatu behar dute entrenamendura garaiz iritsi nahi badute.